dendari batentzat beti nahi du erakusleio, ez dakit, dotorea, apaina, ari begira dago, eta zer eta beltzez estali beharra izatea bere erakusleioa, egoera zaila eta erabaki gogorra da. Herritarrak sentsibilizatzea da helburua, gure herrigunetako denda eta era guztietako zerbitzuak hor daudela ikustaraztea, herrigune biziak eta ez hilak nahi badin baditugu zer nolako garrantzia duten pentsaraztea. Nik eskerrak eman nizkieke bai udaletxeei, bai teknikariei, baina batez ere hartu duten merkatari eta ostalari bakoitzari ez. Badakigu gure lanean sartuta daudela eta berak esan duen bezala ez da gustoko gauza gure lehioak beltzez estaltzea. Eta, esfortzu handi bada eta eskerrak eman nahi nizkieke. Erronka ez da makala, etzetan gara modernizazioaren beharraz, teknologia berrien implementazioaz, eta uste dut horretan ere modu bateratuan aritu behar dela. Kanpaina honek zerbait garbi utzi baldin badigu da modu bateratuan aritzeak indar handia ematen duela, komertzio bat berez txikia izan daiteke, bai bere tamaina eta bere indarren ere, baina guztiak batera jardun da, ikusten da indarra biderkatu egiten dela.